www.radiofocia.info. Hori da bidea, ondorioak ez ditzan langile klaseak ordaindu. Gaur Iruñan manifestazio bat antolatu dugu ikasle abertzaleak UIBren atxikipenarekin batera. Berez COVID pandemiak sortu duen koiunturaren ondorioz erabaki genuen apirila hasieran ondorioak ez ditzala langileriak ordaindu dinamika martxan jartzea eta horren harira gaur egokia ikusi dugu manifestazio bat antolatzea Iruñan. Bai kurtso hasierari begira hainbat aldarrikapen mai gainean jartzeko beharra ikusi dugulako. Azken finean ez delako hezkuntza ez segurtasun neurriak bermatzen, ez da berez ez da ikasleon ere interesen menpeko hezkuntzarik martxan jarri, eta baina hala ere bermatu, osea, nahi izan dugu batez ere zentratu horren soluzioa edo hezkuntzaren gaineko langile kontrola izango dela eta beraz horregatik erabiltu dagoen da gure lema ondorioak ez ditzara langileriak ordain. UIBetik ere IAK deitutako manifestaziora txikitu gara. UIB hemen NUPEN eta EHUN antolatzen den beste ikasle antolakunde bada. Eta ba hori NUPEK bai NUPEK baiak egin ditu garatu ditu bere programa propioak IAK 3.0ko programa bat eta UIBek beste 12.0ko programa bat eta ba manifestazio ere ba eskaera edo aldarrikapen hoiek ba zabaltzeko eta ba, presio pixka bat egiteko ea betetzen diren. Ba IAren aldarrikapenak hiru dira. Alde batetik ikasle langileon hezkuntzara sarbidea bermatzea, ze asko batez ere unian erabaki behar izan dute lanaren eta ikasketen artean, izan familiaren egoera ekonomikoaren gatik edo ordutegi asko aldatu direlako, eta gainera beste askok ezin izan dituzte matrikulak ordaindu, bai jende asko galdu duelako lana egoera honetan, eta ezin izan dituelako matrikulak ordaindu eta materiala erosi. Hezkuntza digitalizazioak eta dena telematiko egitea ez da din izan oztopo hezkuntza ikasleak eta hezkuntzara sarbide izateko eta bertan era egokian jarduteko. Batez ere hori, material aldetik etxan eta ordenagailuak izan ez ditzakenak, wifia edo beste edozein baliabide falta duenak. Eta baita ere etxean ere egoera arazo familiarrak eta dituen edozein ikasle egon daitekelako. Eta azken aldarria da askatasun politikoak bermatzea hezkuntza zentroetan, bai lan politikoa egiteko aukera bermatzeko, ze bueno, aurreko astean ere bai irailak 15ean greba egon ziren da esaterako ikastetxe askotan ez zuten utzi greba ere eskatzen eta orduan aldarri hori ere bai mai gainean jartzeko beharra ikusi dugu. Eta gero UIBek 12.0ko programa hori, nagusiak esan ditugu ja, bekak hobetzea, tasak merketzea, ikasleon aurkako kontrol sozialik ez ezartzea, esate baterako seguratek kanpusetan dituzten jarrea oldarkorrak edota baliabide falta dituzten ikaslei baliabide horiek iristen zaizkiela bermatzea. Gu guztion baldintza materialak lehen planoan jarriz, langileon interesen aldeko hezkuntza eraikiz. Gora ikasle langileon borroka! Gora!